Entzumena eta mintzaira irakasle espezialistak eskolan azaltzen diren hizkuntza eta komunikazioaren inguruko beharrei erantzutea du helburu, eta aipamen honek profil hori garatzen du. Ikastetxeko laguntza sisteman kokatzen da eta ikasleak dituen behar komunikatiboei erantzutea da berez zeregina, bai eta hezkuntza komunitateko beste eragileekin elkarlanean aritzea. Ikaslearen defizitean oinarritu barik, ikasleak ikaskuntzarako eta partaidetzarako izan ditzaken oztopoak identifikatzea eta horiei aurre egitea izango da gure helburua. Aipamena 6 modulutan antolatuta dago, eta modulu hauetan komunikatzeko sistema alternatiboak, gorren hezkuntza, irakurketa idazketa zailtasunak eta horrelako gaiak lantzen dira. Entzumena eta mintzaira aipameneko saioak izaten dira ostiral arratsalde eta zapatu goizetan, eta bertan landuko dituzuen modulu ezberdinetan izango dituzue kanpoko irakasleak edo adituak modulu horiek ematen, eta niretzat oso aberasgarria izan zen aditu horiek beraien esperientzia zuzen horiek gurekin elkarbanatu zituztelako, eta aipamenai ikuspegi oso praktikoa emun eutzielako beraien esperientzia horretatik. Eta horretaz gain, UESiko 2 tutoreren jarraipen zuzena eduki gauen, eta hori be laguntza handia izan zen, momentu oro beraien babesa eduki gauelako, eta beraien laguntza horrekin modulu ezberdinen loturak eraikitzen joan ginelako, eta aipamenari ikuspegi global eta orokor bat emutia lortu gauelako. Aipamen honek daukan ordutegiari esker oso erraxa da, lana eta ikasketa uztartzea. Eta aipamen honetan garatutako ezagutzak oso baliagarriak izan zaizkit nire egunerokotasuneko lanean aplikatzeko eta erabiltzeko.